Ezen ginen lau ginen joten ginena. Da bi hile dauz, Anton Alberdi, Da Boli. beste da Poli, Juan Antonio eta neu. Anton Alberdi, baina, bigarren abizena, Mari Vulcano. que hau ez da lehengo Anton Alberdi. Gazti hau, Alberdi asko dauz. Gazti hau, gotzen karen bizizena. Mari Vulcano. Bego Alberdi. Bai. Han iralu. Vulcano tarra hau. Abezki zekiotan itxesta ino baiten. Han iralu nuiz esan. Da besti ebe Boli, da abe hilien hile dau. Hori izan... Hori zurikara izan. Zurikarai. Hori izan nire zenik jarteko. Barrenkalien jaiue. Gero, Mute guapo bat. lorro jola, ara Sana Tabalero bat. Una. Esate ben, zelan zan, orkesta bat euen amerikanuen da perkusionista moduen eluguri zeben. Liburuen Durango dantzan idatzi neban, liburuen agertzen da. Da, ezaban guri zela guen. Orkesta famoso bat euen, honetan izinen da, orkesta izun, erun guri zen perkusionista baina. Ez que zoan? Da, esan famoso. Asortanaz. Zeun perkusionista, zeuken musikaik. Baina kortanaz zereko debako jai eusketunetan, desfilie, da, bueno, Andrien iba, bueno, una mujer ez da, zuten zan, da, berak, bota palboka egora, barri jarretzean. Etxe honez ibizino bat, zeraz, atabaraz. Artisti ezan. Bai. Bai, joten jueten zan da, botate ban hau da, ona segitxegan rei buriden da, bueltan hartzean da, segitxegan. Artista bazan. Horako gauzak egizik. Da, ertatu edeko, baiten laurok. Anton, Aixe eta zeuten egu. Antonio, ni gaztia hau baiz, baina joan derregala hau bai. Baina, deba, lehenengoko izan zen, da, klar, jente guzti, una mujer, ze matar gazki. Ke horret, oin?